Ongi etorri gaurko agerraldira. Gaur aurkeztera gatozena benetan garrantzitsua da Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat eta baita ere gure lurraldearentzat. Izan ere badakizue Gipuzkoan, hemen Gipuzkoako Foru Aldundian sekulako ahalegina egiten ari garela gure adinekoak ahalik eta hoberen zaintzeko eta gainera ez gerala konformatzen gaur egun eskaintzen dugun zaintzarekin ona dena, baizik eta aurrera jarraitu nahi degula zaintza hori gero eta hobea izan dadin. Eta ahalegin horretan ez daukagu inolako etenik. Gaur bi elementu gatoz aurkeztera, alde batetik aurrera eraman dugun ikerketa bat, eta horretarako ere gurekin daukagu Javier Castro, hor ezkerrean eseri da, oso diskretoki, baina bere laguntzari esker egin dugu ikerketa bat Gipuzkoan, eta horren berri ematera gatoz, baina aldi berean ere, ebaluazio agentzia berri baten berri ere ematera gatoz. Hain justu, gizarte zerbitzuen ingurukoa eta independentea izango dena. Horixe da gaur aurkeztera gatozena. Eta noski, nirekin batera dago Maite Peña, gizarte zerbitzuetako eta zaintzako diputatua. Ikerketa hau aurrera eramateko garaian, London School of Economicsen laguntza jaso dugu eta aldi berean ere zizena, hemen daukagu lehen osan dizuedan bezala Javier Castro, bera izan da ikerketa honen ardura eukiduena, bere ardurapean eginda lanketa hau eta bere koordinazio pean. Jakintzazu ere oinarrian dagoena da guk gure gizarte zerbitzuetan ohikoa dugula eta urteak daramatzagu aldi berean ere inspekzioak egiten, noski neurketak egiten, baina leheno esan dizugun bezala ez gera konformatzen gaur egun orain arte egiten dugun horrekin eta jauzi garrantzitsu bat egitera goaz. Erabat aitzindaria izango dena gure inguru guztian ez da halako neurketarik egiten eta honi garrantzia berezia ematen diogu. Neurketak, kontrolak eta inspekzioak esan bezala gurean ohikoak dira, gure gizarte zerbitzuetan, baina gehiago nahi dugu, anbizioa daukagu gauzak oraindik ere hobeto egiteko. Zer egitera goaz? Egitera goazena da, gure lurraldean dauden adinekoen bizi kalitatea neurtzera. Horixe da egitera goazena. Neurtu eta ebaluatu beraien bizi kalitatea. Hori baita, bizitza betearena, hori baita gure helburu nagusia lurraldean erakundearen ikuspegiko eta horixe da neurtzera goazena. Nola egingo dugu hori? Badaude tresnak, badaude indikadoreak nazioartean eta indikadore eta tresna horiek gurera ekartzera goaz. Gurean nahi ditugu eta hori etxek dira ekartzera goazenak. Guk hau guztia egingo deguna da, metodologia bat da burutu deguna eta horixe da gaurkoan ere aurkeztuko dizuguna, metodologia bat egon badago, askot izena duena, eta guk jada Gipuzkoan metodologia hori erabili dugu oinarri gisa ere 3.000 lagunen artean. Etxean eta adinekoen egoitzetan bizi diran 3.000 lagunekin egin dugu metodologia honen erabilpena, gero jauzi hori emateko. Lehen esaten nuen bezala gure inguru guztian egiten den leheneko ikerketa da hau. Ikerketa honen emaitzak aurkeztuko dizkizuegu gaur eta aldi berean ere agentzia honen, ebaluazio agentzia honen berri ere ematera goaz. Ebaluazio agentzia independiente hau irailetik aurrera martxan edukiko dugu gure lurraldean eta martxan jartzearekin batera ere nazioartean horrelako agentziak dituzten hainbat herrietako arduradunak etortzera doaz. Frantzia, Belgika, Irlanda eta Suediako adituak dira, agentzia hauen antolatzaileak, koordinatzaileak izango ditugu gurean eta egingo dugu ekitaldi bat honen inguruan. Ikerketa honen emaitza nagusiak aditzera emango genizkizuela esan dut, eta guk egin dugu froga hau, aipatu bezala 3.000 lagunekin, batzuk adinekoen egoitzetan bizi dira eta beste batzuek beraien etxeetan. Emaitza nagusiak zeintzuk dira. Adinekoen egoitzetan, 4/3 dio beren bizi kalitatea ona dela. 74,5% adineko egoitzetan bizi diren 74,5% dio beren bizitza kalitatea ona dela. Zer da beraientzako azpimarragarriena? Azpimarragarriena da zaintza personalizatua denean, alegia beraien borondate eta lehentasunen araberakoa denean zaintza hori.
hor ikusten da, hobeto edo inpaktua daukala zuzena beraien bizitza kalitate hobean. Aldi berean, komunitate loturak eta parte hartzea sustatzen diren egoitzetan ere bizitza kalitatea hobea da. Baina azpimarragarriena, adineko egoitzetan bizi diren 4/3 dio beren bizitza kalitatea ona dela Gipuzkoan. Etxean bizi diren lagunen artean 47,7,4 dio beren bizitza kalitatea ona dela. Zer da azpimarratzen dutena edo zer da beraien ustean bizitza kalitatea hori hobetzen duen tresna edo indikadorea. Kasu hauetan etxean bizi direnean beraiek gehien baloratzen dutena izaten da zaintza sare jarraitua eta aldi berean zaintza personalizatua jasotzen dutenean edo eguneko zentro batera joeten direnean. Kasu horietan 3 elementu horiek daudenean, zaintza sare jarraitua, asistentzia personalizatua eta eguneko zentrora joeten direnean, kasu horietan beren bizitza kalitatea hobea dela aitortzen dute pertsona hauek. Emaitza hobeak dituztela beraien bizitza kalitatearen ikuspegitik. Como les decía, hemos realizado este estudio con 3.000 personas que viven en nuestro territorio histórico, 3.000 personas, algunas de ellas viven en centros residenciales, otras viven en sus propios domicilios. A destacar entre las personas que viven en centros residenciales que 3 personas de cada 4 consideran que su calidad de vida es buena. ¿Cuáles son los factores que inciden positivamente en esa buena calidad de vida? Bueno, subrayan que el factor que más quieren destacar es la personalización de los cuidados. Esa personalización destacan que influye decididamente en su buena calidad de vida. Y en los centros residenciales donde se fomenta la participación y los vínculos comunitarios, también la calidad de vida es mejor. Entre las personas que viven en su hogar, el 57,4% de ellas consideran que su calidad de vida es buena. Y los factores que destacan como elementos que influyen en esa calidad de vida son una red continuada de apoyo, de cuidados, al mismo tiempo poder disfrutar de un centro de día y al mismo tiempo también tener una asistencia personalizada. Estos son los elementos que más influyen desde el punto de vista de estas personas en la calidad de vida que tienen. Eso es lo que hemos medido a través de esta metodología denominada ASCOT durante este tiempo. Por tanto, la principal conclusión de este estudio es que cuando los cuidados son personalizados, vinculados a la comunidad y continuados, esto influye decididamente en la calidad de vida de las personas, tanto en las residencias como en los propios domicilios. Y esto coincide plenamente con el esfuerzo que se está realizando, con el cambio en el modelo de cuidados que estamos fomentando en Guipúzcoa, donde estamos insistiendo mucho en la personalización de los servicios, en los vínculos comunitarios y también en la innovación. Horietxek dira ikerketa honen emaitza nagusiak. Alegia, bizitza kalitatea hobea dela zaintza sare jarraitua denean, personalizatua eta aldi berean ere komunitatearekin loturak sustatzen dituenak. Honek erabat bat egiten du gure zaintza eredu berriarekin, nun azpimarra jartzen ari geran komunitatearekin lotura horietan, personalizazioan eta baita ere berrikuntzan. Eta bide honetatik jarraituko dugu. Guk aipatzen genuen bezala babes sistema ona daukagu Gipuzkoan, hala adierazten dute guztiak, baina ez gera konformatzen horrekin, ez gera konformatzen ohiko ikuskapen neurketa sistemekin, guk jauzi bat eman nahi dugu, hain justu pertsona hauen bizi kalitatea neurtze aldera. Eta horixe da Gipuzkoan egitera goazen jauzia, baina horretarako ikerketa hau egin dugu eta honen inguruan informazio gehiago emango dizue, xehetasun askoz ere gehiagorekin Maite Peña diputatuak. Maite? Bai. Eskerrik asko, Eider, egun on guztioi, erakusle nagusienak errepasatuko ditugu, baina diputatu nagusiak aurreratu ditu gaurko ikerketaren 2 datu nagusiak, ez? Alde batetik, egoitzetan bizi diren pertsonen 74,5% adierazi dute bizikalitate ona dutela,
jasotzen duten zaintza oinarri hartuta, eta bestetik etxean bizi diren pertsonei dagokienean 47,4 berretsi du hori, ez? Beraz, askok ikerketaren ekarpenik handiena benetako balioa da, lehen aldiz jakin dezakegula nondik datorren bizi kalitate hori eta zein faktorek dute eragin zuzena, eta hori guretzako oso garrantzitsua da, hemendik aurrera ere garrantzitsuak dien horiek bultzatzen jarraitzeko. Lehenik eta behin garrantzitsua da argitzea bi emaitza horiek ez direla zuzenean alderagarriak, ez? Egoitzetan eta etxean datua jasotzeko metodologia ezberdina erabili da, horregatik ikerketaren indarra ez dago bi portzentajeak alderatzean, baizik eta bi eremutan bizi kalitatearekin lotuta duten faktoreak identifikatzean. Hau garrantzitsua da esatea. Lehenengo ondorioa oso argia da, ez? Egoitzetan pertsona erdigunean jartzen den momentuan, egoiliarretan zentratutako arreta eskaintzen denean, bizi kalitateak gora egiten du. Hau da, egoiliarrek sentitzen dutenean bere nahiak eta beraien lehentasunak, ez, benetan kontuan hartzen direla, askok indizeak 17% egiten du gora. Eta alde hori esanguratsua da eta kontuan edukiko dugu. Horren atzean, imaginatuko dezuten bezala, mezu oso argi bat dago. Pertsona entzuteak, bere erabakiak errespetatzeak eta bere bizi proiektua kontuan hartzeak eragin zuzena eta neurgarria dauka bere bizi kalitatean. Eta hori da, hain zuzen ere, egin nahi duguna. Bizi kalitatea hobetu eta gainea neurtu ere. Horren erakusgarri da beste datu hau ere, egoitzetan bizi diren pertsonen 49,9 adierazten du profesionalek bere nahiak eta lehentasunak oso kontuan hartzen dituztela. Gainera, ia 60% usten du bere banakako arreta planak bere bizitzarako garrantzitsuak diren alderdi guztiak edo ia guztiak gehienak jasotzen dituela. Horrek erakusten du pertsonengan zentratutako arreta ez dela eredu teoriko bat. Eguneroko jardunean gero eta presenteago dagoen errealitatea dela, eta diputatu nagusiak dioen bezala hori da gure helburua, ez? Ereduaren aldaketa eta horren emaitzaia Gipuzkoan daukagu, neurtu dugu eta datuak hemen ditugu. La segunda gran conclusión está relacionada con la comunidad, tal y como señalaba la diputada general. A medida que aumenta la conexión con la comunidad, también mejora la calidad de vida. Hay una relación directa entre mayor presencia de la comunidad y mejora de la calidad de vida. La puntuación global de la calidad de vida en Ascot mejora aproximadamente en un punto cuando se da esta relación directa, ¿no? Este es un dato especialmente significativo y que nos anima además a seguir trabajando en la metodología que estamos utilizando para la transformación del modelo de cuidados en esto que le damos muchísima presencia y muchísima importancia a la comunidad. Porque lo que significa este dato, traducido a la implementación política, es que la comunidad no es un complemento de los cuidados, no es solamente el lugar donde se prestan los cuidados, sino que forma parte de ellos. O sea, es un elemento importante de la manera de cuidar. Tener oportunidades para salir del centro residencial, mantener vínculos con el entorno, fundamental, participar en actividades o poder continuar, como decía también la diputada general, el propio proyecto de vida se relaciona directamente con una mejor calidad de vida.
En el ámbito de la atención domiciliaria, los resultados no dejan tampoco lugar a dudas, son claros, ¿no? Cuanto más sólida y continuada es la red de apoyos, mayor es la calidad de vida. Cuando los apoyos formales, los informales o la combinación de ambos se prestan de manera coordinada, los resultados son significativamente mejores, especialmente en aquellas personas que tienen unos niveles de dependencia mayores. Por eso el estudio demuestra que personas que reciben la prestación económica de asistente personal y que acuden a centros de día presentan una mejor calidad de vida, ¿no? Este es un dato también que hemos obtenido del trabajo que hemos realizado. Esto demuestra que el valor del recurso no reside únicamente en el propio servicio que presta, en el propio apoyo que presta, sino que permite pues a la persona que lo recibe, ese apoyo, seguir viviendo en su hogar, si así lo ha decidido, con una mayor autonomía, una mayor seguridad, que esta es una cuestión también importante, y manteniendo su propio proyecto de vida y una vida plena, como decía la diputada general. Ikerketa gainera gure lurraldeko zaintzen errealitatearen erradiografia oso zehatza eskaintzen digu. Azterketan 3.025 pertsonek hartu dute parte, 1.983 etxeetan hartatutakoak eta 1.042 egoitzetan bizi direnak. Guztiak, Gipuzkoan prestazio edo zerbitzuren bat jasotzen duten 34.070 pertsonako unibertsotik hartutako lagin adierazgarri baten parte dira. Parte hartzaileen batez besteko adina, 82,6 urtekoa da, 81,9 urte etxean bizi direnen artean, eta 83,9 urte egoitzetan bizi direnen artean. Mendekotasunaren errealitatea ere oso argi islatzen dute datuek. Inkestatutako pertsonen 20,8 ezin du modu autonomoan ibili, 24,8 ezin du bere higiene pertsonala bere kabuz egin, 17,1 ezin du laguntzarik gabe jantzi, 27,3 ezin du telefonoa modu autonomoan erabili eta 70 inguruk zailtasunak ditu otorduak prestatzeko edo etxeko lanak egiteko. Horrek erakusten du pertsona askorentzat zaintza ez dela une jakin bateko laguntza. Eguneroko bizitza duintasunez garatzeko ezinbesteko baldintza da. Osasunari edo gizarte emozionalari dagokienez ere datuak esanguratsuak dira, hau ere neurtu dugu, gure helburuetako, agian helburu nagusiena dela eta, inkestatutako pertsonen 43,5 bere osasun egoera erregularra dela adierazten du, etxean bizi diren pertsonen artean 29,9 antsietate edo depresio arina edo moderatua adierazten du, eta 7,5 handia. Egoitzetan berriz, portzentaje horiek txikiagoak dira, 34,1 eta 4,1 urrenez urren. Horrek gogorarazten digu kalitatezko zaintzak ezin direla dimentsio fisikora mugatu. Ongizate emozionala, bakardadearen prebentzioa eta laguntza afektiboa ere zaintzaren parte dira. Beste ondorio garrantzitsu bat da familien eta inguruko laguntza sarearen pisua. Etxean hartatutako pertsonen 51,1 familia bereko bizikide baten laguntza jasotzen du. 10,10 beraiekin bizi ez diren senideena. 13,5 barne zaintzaile baten laguntza eta 1,5
42,3 hainbat laguntza iturri uztartzen ditu. Eta bukatzeko 60,8 egun osoan edo ia egun osoan jasotzen du laguntza. Horrek, gure iritziz, erakusten du gure zaintza sistema sare baten gainean eraikitzen dela. Administrazioaren baliabideak ezinbestekoak dira, baina familien, profesionalen eta komunitatearen implikazioa ere funtsezkoa da pertsonen bizikalitatea hobetzeko. Me gustaría, por último, destacar el valor metodológico de este estudio. ASCOT es una herramienta de referencia a nivel internacional. Se ha aplicado por primera vez a esta escala, tanto en Euskadi como en el conjunto del Estado, y ha permitido este trabajo que hemos realizado con intensidad validar por primera vez la versión en euskera de la herramienta ASCOT. Y esto también tiene su importancia, o sea, hemos tenido la posibilidad de hacerlo en euskera y en castellano. Es para nosotras un avance especialmente relevante porque la calidad de vida solo puede evaluarse con rigor si las personas pueden expresarse en la lengua en la que más cómodas se sienten. Junto a ello, hay que señalar que el estudio ha combinado entrevistas, de tal manera que hemos podido recoger la parte cualitativa directamente, realizadas a personas participantes, pero también lo hemos vinculado a datos administrativos. Así hemos reforzado la metodología y el rigor científico de los resultados. Ha habido una combinación de ambos elementos. Azken batean, gaur ez dugu soilik ikerketa baten emaitza aurkezten, lehen aldiz, evidentzia zientifikoan oinarrituta badakigu zerk hobetzen duen benetan mendekotasuna duten pertsonen bizikalitatea. Eta ezagutza hori izango da hemendik aurrera gure gizarte politikak hobetzen, ebaluatzen eta pertsonen beharretara gero eta hobeto egokitzen jarraitzeko oinarria. Horixe da, hain zuzen ere, agentziaren zentzua. Agentziak aurrera eramango digu, gaur aurkezten digun evidentzia hau ez dadin argazki puntual baten geratu, ez? Agentzia erakundeak indartzeko eta erabaki publikoak hobeak hartzeko tresna estrategikoa izango da, ebaluazioa izango du ardatz, informatzeko, hobetzeko eta erabakitzeko. Evidentzia zientifikoan oinarrituta, gizarte politiken benetako eragina neurtuko du, ezagutza erabilgarri bihurtuko du eta politika publikoak gero eta eraginkorragoak eta pertsonen beharretara egokitutakoak izaten lagunduko du. Azken finean eta diputatu nagusiak esan duen bezala, pertsonen bizikalitatea etengabea hobetzea izango du helburu, eta nire zetasunak onaino iristen dira. Datu asko eman ditugu, baina guk azpimarratu nahiko genukena da, guk orain arte erakunde bezala egin deguna da eskaintzen ditugun zerbitzuen ikuskaritza eta jarraipena, baina honekin ematen dugun jauzia da zerbitzu horiek zenolako eragina daukaten erabiltzaileen ikuspegitik. Alegia, zerbitzu horiek zenbateaino on egiten dien beraien bizitzetan, beraien bizitza kalitatean. Eta horixe da neurtzen dana. Eta hori jauzia da. Alegia, ez gera konformatu zerbitzuak neurtzearekin, ez gera konformatzen zerbitzuak neurtzearekin, baizik eta saltoa da, jauzia da, pertsona horiek nola bizit diran. Eta horretan oinarrituta zerbitzu publikoak hobetzen jarraitzea. Horixe da bilatzen dugun helburua. Gure zerbitzuak egoki eskaintzea eta zerbitzu horiek egokitzea pertsona erabiltzaileen bizi kalitatea hobetzera. Jauzia horretan datza. Galderaren bat izango bazenute, biok erantzuteko prest gaude. Datu asko. Bai, ze izango da agentzia? Ze izango da erakunde bat, elkarte, agentzia ze izango da? Hoxe, argitu euskeraz da erderaz.
Maite, agian zer horrek emango duzu informazioa, baina da agentzia bat izango dana erabat independentea, eta horrek dauka ere garantzia, bai? Eta irailan emango dugu honen inguruan informazioa, eta hortaz, Maiteko hobeto neurtuko duen zer den gaur esan dezakeguna eta zerrez, berari emango diot hitza, zailena berak erantzun dezan. Zenbatean kontatu dezakegu gaur, Maite? Bai, diputatu nagusiak esaten dunean independiente izango dela pertsonalitate nortasun juridiko propioa edukiko du, kontsortzio bat izango du eta autonomia osoz lan egingo du. Alde batetik gure ikuskaritza egongo da eta beste aldetikan agentzia. Orduan, agentziak ebaluatuko duna da gizarte zerbitzuan dauden zerbitzu programak eta politika guztik izan. Lehenengo eskumenekoak izan bigarren eskumenekoak eta bideratuta egongo da a la mejora de los resultados. Orduan, En gazteleraz. Sí, lo que decía es que va a ser independiente, va a tener una personalidad jurídica propia en forma de consorcio y lo que va a hacer es no sustituir a la inspección, que va a seguir haciendo las funciones duras de inspeccionar la normativa, el cumplimiento de la normativa igual, sino que lo que va a hacer es evaluar la calidad de vida y también el coste de efectividad de todos los recursos y servicios, programas, políticas que se desarrollan en el ámbito de los servicios sociales, tanto en primaria como en secundaria. Irailan emango ditu zetasun gehiago, baina benetan, es muy importante el paso que se va a dar, porque hacemos una apuesta en el cambio de modelo, lo señalaba la diputada general, la personalización, la comunidad, el bienestar emocional e integral de las personas, eso es una apuesta política y ahora lo que ya tenemos entre manos es los resultados de que esa apuesta es una apuesta acertada y que está teniendo impacto en la modificación del modelo y ese impacto, esa manera de atender está provocando mejoras en la calidad de vida de las personas y por otro lado damos un paso muy importante para que en Guipúzcoa la evaluación la evaluación dirigida a la mejora continua forme parte de las políticas públicas sociales. Erabata aitzindaria da, ez dago alako gure inguru guztian, ambizioa handikoa, baina guk argi daukagu helburua dela gauzak ahalik eta ondoen egiten jarraitzea eta bide horretatik jarraituko dugu. Bestelako galderarik ez dagoen heinean, amaitutzat emango genuke gaurko prentsa aurrekoa, zuetako bakoitzari eskerrak emanez. Gaurkoan hemen egoteagatik eta gero ondo kontatzeagatik. Eskerrik asko.